Uztaritzeko San Frantses Xabier Kolegio Katolikoko irakasle bat kondenatu dute 18 hilabeteko zigor presondegira gibelapenarekin bere lau lankiden kontrako eraso eta jazarpen sexualarengatik. 54 urteko matematikako irakasleak ezingo du Uztaritzeko kolegiora itzuli. Auziari buruzko xehetasunak emango dizkizuegu gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan atzo Baionan iragantzen epaiketari buruzko xehetasunak eskaintzeaz gain euskararen erakunde publikoa ardatz izango dugu bihar bertan bere biltzar nagusia antolatu baitu Baionan. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Uztaritzeko San Frantses Xabier Kolegio Katolikoko matematika irakasle bat 54 urteko gizonezkoa epaitu dute Baionan lau lankide emakumeren kontrako sexu jazarpenagatik. Luze joduen auziaren ondotik epaileak 18 hilabeteko espetxe zigorrera kondenatu du gibelapenarekin. Justiziak sexu jazarpena, konfiantza abusua eta datu ebasketak leporatzen dizkio. Irakasle izaten segitzen alko badu ere ezingo du Uztaritzeko kolegiora itzuli eta ezingo da biktimen gana hurbildu. Segipen psikologikoa agindu diote kondenatuari eta biktima bakoitzari 3.000 euro ordaindu beharko dizkio. Salatzaileak 22 eta 25 urte arteko emakumeak guztiak lankideak dira. 2019 eta 2024 urteen artean gertatu ziren lankideek salatutako erasoak. Lauren kontra jazartzeagatik eta 5. bati erasoa egiteagatik onespenik gabe musukatzeagatik epaitu dute gizona. Halaber, euren disko gogorretatik argazkiak lapurtu eta biluzik jartzeko manipulatu zituen. Horixe onartu duen delitu bakarra beste guztia ukatu du. Il reconnaît avoir pris quelques informations dans l'ordinateur d'une ou deux de ses collègues, mais il reconnaît uniquement ça. Akusatuak argazkiak lapurtu izana soilik onartu du, baina hortik landakoak ukatu ditu. Ez duela inoiz uste deliturik egin duenik eta familiako aita perfektua dela defenditu du abokatuak. Halaber, bere kabuz psikiatra batekin lanean hasi dela jarrera desegokiak izatea ekiditeko. De sa vie, aucune infraction pénale et qui est un père de famille parfait, il n'avait pas du tout conscience de commettre des infractions. Il a pris tout d'abord la forme de ce qu'on appelle désormais un harcèlement d'ambiance, c'est-à-dire sexuarekin lotutako jokamoldeak eta esaldiak esaten zituen. Berak dio jolas bat zela, baina jasarpen sexualak dira, dio salatzailearen abokatuak. Constitue bien un harcèlement sexuel. Erasotu ez gain lekukoek ere deklaratu dute, eta ikasleen guraso batzuk ere izan dira epaiketan, ikasleekiko jokamolde desegokiak aipatu izan dituzte hainbat edabideetan. Eta kolegioko zuzendaritzari horien berri eman ziotera adierazi dute. Era preventiboan bere postutik kendu zuten 54 urteko gizonezkoa, baina esan bezala orain irakasle izaten jarraitzen ahalko badu ere ezingo da Uztaritzera itzuli. Oianeko egurra behar duten proiektuak gerota gehiago izateak kezka sortu du KAD bezalako talde ekologisten artean biomasa desegiteko gai transgenikoak sortu dituztela beldur dira ere. Alors, ce sont des champignons et des levures OGM. Indrae zientzialarien erakundeak onartu du Futurol proiektuaren baitan 30 bat molde landu dituztela, batzu ondioak parasituak dira oianeko biomasa are gehiago desegiteko. Ekoproiektuak eta Axens enpresak ez dute erantzunik eman. KAD talde ekologistak deiada jaio du asteazken honetan Baionan, egurrarekin aspalditik lan egiten dutenak kezkatuak dira, berotzeko eta altzariak egiteko erabiltzen dutenak antxusen. La ressource va être déstabilisée. Donc déjà, eux sont très inquiets sur la permanence de leur approvisionnement. Egurra eskaz da, orain batzuek erregaia horrekin ekoiztu behar badute, beldur egoteko arrazoinak daudela diote. Hegazkinen aratunatak bikoiztuko dira ondoko urteetan, eta biomasa erabili beharko da ere erregai gisa. KADek uste du bihar noan lak inguruko eremuan diren enpresak ordezkatu nahi dituztela, oiana gehiago deseginez. Eta bertzalde, klima berotzea dela eta oianaren eremua 4% murriztu da eta arbolen hilkortasuna 125 emendatu da azken urte hauetan, alde horretatik ere talde ekologistek beren kezka agertu dute.
Egun erabakigarria izan daiteke biharkoa Euskararen erakunde publikoarentzat. Bihar erakundea osatzen duten Frantziako estatutoko Pirineo Atlantikoetako Akitania Berria eskualdeko zein Euskal Elkargoko ordezkariak bilduko dira biltzar nagusiaren baitan. EPEren aurrekontua eztabaidatu eta hitzarmen berria izenpetzeko. Hots, EPEren geroa erabakitzeaz gain Ipar Euskal Herriko hizkuntza politikarena ere mai gainean izango da. Bai, beraz, badugu biltzar nagusia, erran nahi du hor biltzen ditugula gure partaidekide guziak, administralariak, eta biltzar nagusi hortan behar da trenkatu batez ere EIP-ren, Eskolaren Erakunde Publikoaren hitzarmen sortzailea, erran nahi du estatutuak azkenean, araberritzen diren. Luzatzeko, tresna, edo ez eta ze moldetan. Eta horretarako aurrekontua ezinbestekoa da. Bi gaiak lotuak dira bai. Ez ziren baitez bada hola lotu behar, baina azken hilabeteetan edo urteetan izan diren eztabaidek izan dira aurrekontuen baliabideen inguruan eta ze hizkuntza politika mota nahi dugun iparraldekiko eta beraz hor lotu da ere ikustea ea EIP tresna egokia den edo ez. Eta hots hitzarmen sortzaile hori araberritu behar den edo ez. Azken bi urteetan aurrekontua guztiz izoztua egonda blokeo egoera batean. Solasak badira, bai, eganaz nezake aski aberatsak, udaintzin aski blokeatua zen egoera, aurrekontuen inguruan batez ere, azken hilabeteetan hor, hilailetik goitie egan nezake hor solasak berriz hasi dute eta trenkatu beharko da biltzar nagusi horretan. Giltza izangoa, bai, giltza izanen, bai. Jakin behar da, EPEren aurrekontua 2017 geroztik ez dela emendatu. 2023an erakundeak hizkuntza politikarako beharrak zehaztu eta aurrekontua 165 emendatu behartzera zehaztu zuen. Hots, partaide bakoitzak 650.000 euro gehiago ekarri beharko lituzke. Gogoratu behar da, 2050ean hiztun kopurua 150era iristeko prospekzio soziolinguistikoa aurkeztu zuela EPEk 2024an. Helburu hori lortzeko 40.000 hiztun gehiago beharko lirateke. Eta horretarako euskalgintzako eragileen arabera ezinbestekoa da baliabideak esleitzea hizkuntza politikari. Pierre-Paul Bertzaitzen lan berria da entzungai. Zuberoa 25 izeneko diskoa aurkeztu du zuberotarrak. Ez da hor txerkatu behar gauza filosofikorik, bena da titulu polipat, Zuberoa da enesorlekia, 25 da gaur egun. Musikari batek bizpahiru urtean behin sorkuntza bat egin behar duela uste du muskildarrak beraz, uharte bat azken lana duela 3 urte argitaratu ostean, orain dator 9. diskoa. Ene lana da kantu sortzea, eta posible badut grabatzea egon dadin zerbait ongi egina, ondoko eta bertsonarentzat ere bai. Eta guk ere eginbide bezala hartzen dut, ustea, nik eta beste hainizek ere, zerbait berri ondoko generazionarentzat. Eta sorkuntzaren ostean, kontzertuak eskaintzeko aukera ematen du diska berri batek, horrekin gozatzen du. Disko berri bat egiten dudalarik, egiten ditut 10 bat kontzertu, ez da egun. Mena eskoalerian 10 kontzertu egitea, ez da gutxi ere. Behar da zerbait eskaini eta behar da zerbait berritu olako gauzen egiteako. Aldi honetan ere, Filip Dezkurra bidelagun eta gainera Baionako kontserbatorioko 4 musikari, txirula eta txistua bezalako soinuak sartuz. Txistua instrumentua ederra da, eskalduna da, eta txirula ere bai, zuberotarra. Eta bestalde, diska hortan Filipe Dezkurraekin hainiz mintzatu dira, eta pentsatu dugu egokia zela txistu baten sartzea. 12 kanta eta pieza musikal bat, hizkuntza, modioa, herria izpide. Berak sortutako testu ez gain, Itxaro Borda, Xabier Lete, Jan-Michel Bedaxagar eta Jan-Louis Dabanten olerki sortak. Hainiz maite dut Itxaro Bordaen letra, poesia, bai prosodia ere bai, eta beraz beti plazerekin aiza musikatzen dut haren poesia eta beti plazer batan ere zat haren poesia ere musikatzea. Pierre-Paul Bertzaitzekin doakizue gaurko agurra ikusentzuleok bihar arte. Gitarraren bailakuz oraingoz kortia, korrame un sahoren hotza, denos kortia, zoriona diala.
atzekaldia